No, está bien. Está bien. No te preocupes. ¿Sí? Hey, está bien. ¿No te vaya a molestar? No. Para nada. ¿Es de fielita? Sí. Sí. Hola. Mira, ¿cómo estás? Algo así. La cuestión de la agua es genéticamente. Sí. ¿Podemos empezar ya? Bueno, pues ongi etorri, como dicen aquí en el País Vasco. Ongi etorri, hemen esaten duten bezala Euskal Herrian, prentxaurrekoa, zinema eraikuntzan, atzera begiradakoa, gurekin dugu Marcelo Gómez, zuzendari brasildarra, zinema esprinaz eruz, argentinatik, Maria Antonia Meniz el Cielito, seko bere ekoizlearekin, Jorge Duran, txiletarra, Brasilen bizidena, Prohibido Prohibir, eta argentinatik ere Anakatz, Anakatzen Noa Novia Ranteren zuzendaria, Sara Silveira ere bai, Zinema Espina Urubusekoa, elpatu duguna, Mexikotik Edgar San Juan, eta Nanana, pelikula txilaterraren egilea, Kolombiatik Jorge Herrera, antzeslea, markatu naiz, galdu naiz pixka bat, Kolombian gaude, Todos tus muertoseko aktorea, Kolombiakoa, Maritxu Fernandez nire ondoan, liburuaren kolaboratzailea, eta Carlos Cervera, Ima Zulue. Prentxaurreko bada, beraz, hitza duzue, ez bazarete oso lotxatia, ba, bueno, bestela ni esikon ez galdezka. Mikrofonoa, mesedez. Arratsaldeon, nik jakin nahi nuke, ia balantze bat egin dezakezuen, zer izan diren 10 urte hauek, eta zuzendarietako batek, eta Ser Juan, edo Magde Victoria Menisek, edo norbaitek, hitz egin dezatela pixka bat, beren ibilbideaz, zer esperientzia duten proiektu honekin. Bueno, hasi aurretik, jakinik denbora gutxi dugula, eta asko garela, eskatuko diet gonbidatuei, ba, bueno, laburrak izan daitezela, azalpenetan, Maria Victoria Menis, El Cielito, kontatuko diguzu labur, minutu bat, bueno, eskerrona, besterik ez, zinema eraikuntzan saiari, ze plataforma sinestezina izan da, harrigarria izan da, proiektu batek aurrera egiteko, eskerroneko hitzak, Jose Maria Arribasentzat, zuzendari izan zena atal horretan, niretzat aztezina izan zen, ari esker bukatu zan, honi esker bukatu zan, eta gero gaina konbidatu zuten gero atal ofizialera, eta horri esker, ibilbide oso ona izan zuen. Eta niretzat, benetan, horri esker jende asko ezagutu nuen, jende atsegina, asko ikasi nuen zinemaldi honetan, nik uste dut zinema eraikuntzan zuek sortu zenutenan Donostian, benetan plataforma ezin hobea da zinearen zat, eta pizgarri bada egia esan, sinerze zinaze planetaren toki askotan, jende asko dago, film bat egiten pentsatuz bidaliko dutela onelako bezalako plataforma batera, eta hori
niri esker honeko hitzak besterik ez ditut eta oso oroitzapen ona ikuspegi zinematografikotik eta familiarra ere ze familia osoa ekarri nuen baiteren ere semea parte hartu zuena Tolosan eta Donostian ere bai eta bueno beste lekuko batza batzuk lehenbizian emakumeak mesedez ekoizlea eta anakatz. Bueno, kaixo, zer moduz? Bueno, zinema eraikuntzan guretzat izan da filmaren ibilbidea hasi zuen, zemen erakutsi genuen Marcelorekin eta bere karrera hemen hasi zuen suerte handia izan genuen eta hemen bai hemen kanesentzako hartu zuten eta gero ba asko erakutsi ahal izan genuen batez ere guretzat bueno Latinoamerikarentzat bazaila da Europan sartu behar dugu erakutsi eta lanean egon behar dugu gorze Brasilgo filmak ez dira oso erresulertzen gure hizkuntza ez du inorke hitz egiten portugesa eta orduan oso zaila da gure filmak sartzea eta zinema eraikuntzan bai hemen eta bai Tolosan ate oso ona da guretzat. Beraz, horrela izaten dugu aukera gure pelikulak erakusteko eta horrela jende askok ikusten du eta garrantzitsuena ziur nago, ba bueno, Donostiara entorreko naizela. Ze behin zineman eraikuntzara egotean, ba beti duzu aukera. Eta horrela, bueno, zinemaldi oso handian dago, eta, bueno, asko gustatzen zait zinemaldia, eta aukera da gauzak erakusteko, eta Urubusek bere karrera hasi zuen mundu osoan, sari ugari jaso ditu laurogei bat, eta hemen dago arduraduna, Marcelo Bos. Bueno, duela zazpi urte seginen proiektu honekin tazkenean lortu genuen filmatzea rodajea oso ona izan zen eta bai, nazkatuta nago bukatu da nire bizitza zinema zuzendari bezala eta horrela hautatu egin duten baina irabazi genuena izan zen, ba, bueno, gogoeta bat egin genuen, hemen filme ikusten ari ginenekin, horrela ez zabatu genuen, nola egin zitekeen filmaren kortea, ze nola garatu genezaken hobeto edizioa. Eta hain ondo egon zen, gero etxera bultatu ginen gogoa handiarekin, berriro jarraitzeko, eta bukatzeko diru lortu genuen Brasilien, eta gero gonbiatu gintuzten, Kanera, eta ansari bat irabazi genuen, Frantziako Kultura Ministerioaren aldetik, eta batez ere Frantziako eskolak duela urte batzuk historiako liburuak Brasilen garaikideak hitz egiten da bi filmez, Central de Brasil eta Aspirina Urubus, eta oso pozik gelditu nintzen jakin nuenean, bueno, aurren historia liburuak aipatzen dutela. Ez balego zinema eraikuntzan, ba orain DVD bat izango litzateke lagunentzat. Anakatz. Bueno, sintetizatu beharko banu zer den zinema eraikuntzan niretzat, bueno, filmen askatasunerako apustu bada esker honeko hitzak. Beraz, ze modu batean edo bestean ikusten dut Teresa Toledo eta bueno, oso oroitzapen onak ditut ekipo guztia Donostiako hor bukatu nuen una novia errante egia esan uste dut zinemaren bidea nolabait apustu bat dela nahiko razionala segurtasunerari begira, hau da nolabait aurreratu egiten dituzu zenbat gau
gauza egon ditezkeen espekulazio batetik kanpo zentzu horretan, topaketa bat egiteko aukera erabaki hori egitea libre erabakitzen dutenak irizpide handiarekin zinemara ikuntzan bezala. Hau da, filma bat arriskatu egin dela, filmatu egin dela, eta behin amaitu ondoren aurkezten da, ba, uste dute meritu oso handia duela, hau da, sinestea egon daitekela ikuspegi berezia, eta ikusi nahi izatea, eta ikuspegi hori ea iristen den tokionera, hau da, ikusleen gana. Beraz, nire kasuan, Una novia errantearekin, aukera izan nuen filma bukatzeko, eta nire talde osoa elkartzeko. Eta Frantziatik ere bai. Eta baita ere aukera izan nuen laurteren ondoren filma bukatzeko, Tolosara joan nintzen VHS batekin, eta ematen zuen ezinezkoa izango zela. Eta talde horrek kafe bat eskuan zuela hasi ginen eztabaidatzen eta hortik sortu ziren oso energia bereziak eta egiaztatzen dute gertatzen den bakoitzean. Hemen ze egia da taldeak baduela espiritu berezia eta horrela dela. Bai, Jorge Herrera. Eta kontatuko didazu ea berre aurkitze baten nazioarte mailan. Hau da, nola eraikitzen diren gauza hauek. Bueno, uste dute zinemaldiak baduela zerbait oso importantea. Eta uste dut dela, nolabait kombinatu egiten duela, edozein kultura administraziok, biriatuko lukena, ez? Eta da, gertakari oso importante bat gertatzen da, eta lotuta dago sorkuntza prozesuari. Beraz, hemen ez da kontua bakarrik, ze interes errealizadore batzuk elkartzea bezik, eta baita ere, haien sorkuntza prozesuaren lekuko da. Uste dut hori, hau ez dagoela beste zinemaldi batean, da hemengoa berezkoa, Donostikoa, eskerrak eman bar da, eta bultzatu egin bar da, ze uste dut funtsezkoa dela mundu mailako zinemaren garapenaren zat, ez bakarrik Latinoamerikaren zat, ze guk privilegioa izan dugun, horrekin, babes hori eukitzearekin. Oraindik ere, pentsatzen dut, honek eramango gaituela, ezinbestean, nolabait, elkartu egingo direla artistikoa eta popularra. Hau da, apustu bat, aktore antzezle guztientzat, zinema egiten dugun guztientzat, eta uste dut artistikoa ez dela dibortziatuta. Hau da, nolabait, egiten dena gure herrialdetan. Galderarik, bueno, ez badago, Edgar San Juan entzat, ze uste dut Mexikotik datorrela, eta uste dut esperientziak, bueno, nolabait sari bat, bai, noski guretzat zinemara ikuntzan, sinestu zina izan zen, eta gainera ekimen eskuzabalenetako bat, uste dut zinemara ikuntzaren kontzeptuak berak posible egiten du, ba, bueno, zuri zentza zure filmarekin eta ezin duzu bukatu, eta orduan posible egiten du ezin izko ematen duena, eta gainera, uste dut, enpresa talde bat egotea, zu babestea, eta enpresen babesa jasotzea, une horretan, hain babesa handia izatea, ba, Casa America, o Televisión Española, edo Media Pro, Molinare, Kodak, Technicolor, hain ederra izan zen, eman zigula, egundoko bultzada, eta nire kasuan bizitza aldatu zidan erabat. Ze, une, urte horretatik aurrera, nik, horri esker, laguntzari esker, nik lanana proiektua ezagutzen nuen, eta norteadok eramantzitunean hiru sariak,
nik ikusi nuen Sebastian Silvanen aurpegia, eta decepzionatuta joan zanean, pentsatu nuen lananak aukera gehiago zituela irabazteko, eta hain zuzen ere, erabaki genuen, bueno, teletoredorekin hitz egin ondoren, ba, nola babestu lanana, proiektuan parte hartu, egin garri egiteko eta filma bukatzeko. Eta azkenean, lananarekin, bueno, bultzatu genuen zinemarekuntzan plataformak nire bizitza aldatu zuen eta tresnak eman zidan nire karrerarekin jarraitzeko. Eta horregatik orain guretzat oso importantea da ekimen hori aitortzea, zinema eraikuntzaren proiektua aitortzea, eta aurten erabaki nuen pixka bat itzultzea eman digun guztia, eta horregatik egun batean jaikin nintzen ideia batekin, hau da nortea dosari hau sortzea, eta 5.000 dolarreko saria emango dugu zinema eraikuntzan barruan duten filmentzat, guretzat oso hunkigarria da hemen egotea eta parte hartzea eta zinema eraikuntzan plataforma. Jorge Durani, oraindik ez dugu hitz eman, Brasilen bizi den Txileko zinemagilea da. Bueno, 40 urte Brasilen asko da, baina ez nahikoa. Bueno, nik esango nuke, egia da zinema eraikuntzan plataformak ere nire bizitza aldatu zuela. Nik idoiak idazten nituen, Brasilen, Txilen ere bai, eta eskolak ematen dituen unibertsitatean, eta 1985 film bat egin nuen, eta gero urte asko, 8 urte, ezidera filmak ekoizten Brasilen bat edo bi, gero pixkanaka hasi zen zinema jarduera bultzatzen, ze uste dute orduan izan zela, eta horrela 2004-2005 bapatean dirua lortu nuen film bat egiteko, diru pixka bat nuen, bueno, aurrekontu bajo batekin, eta pentsatu genuen ba honea bialtzea, eta zinema eraikuntzaren saria jaso zuen, eta oso importante izan zen, zen une horretatik aurrera hasi nintzen gonbidepena jasotzen filma erakusteko. Hainbeste ziren eta horren beste urrengo urtean maiatzean edo uztailean, bueno, lasterketa luzea da gaur arte irauten duena. Orduan jende asko zegoen egun horretan eta arrazoiren batekin egin zen ezaguna filma, eta baina nire bizitza ere aldatu zen, ze zinema erakuntzaren ondoren bagiduak idazteari utzi nion eta bi film gehiago egin nuen. Eta pelikula batean eta bestean uste nuen denbora gehiago egongo zela, baina gauzak bestela gertatu ziren. Eta hori izan zen, nik uste dute zinema erakuntzan ideia bikaina dela, eta norabaiteko bultzada ematen die film behi, eta bukatu egiten dira laguntzari esker, baina zailtasun handi batekin, eta pixka bat, bueno, batzut bestela gertatu diteke anonimatuan gelditzen direla filmak, eta beraz, nola baita ezagun egin behar da. Hau da, jendea interesatu ikus dezan, eta zinema erakuntzanek hori egiten du oso modu bikainean, gainera esperientzia ematen du beste herrialde batean lan egiteko. Esperientzia oso interesgarria izan zen, sortzailea, eta bueno, ikusi nola lan egin mesatoki batean, eta bueno, besterik esan, zinema eraikuntzan espero dut luze iraungo duela, eta askok izango dutela aukera sari hori irabazteko, eta bizitza asko aldatzen badizu. Mil esker. Aztu zait norbait aretuan dagoena ez denaigo, baina ez dut aurkeztu ere, Federico Piro.
La Vida Útil, Uruguaiko zuzendaria, nahi nuke ari mikrofona ematea, ze, bera ere, aukera honen parte da. Kaixo denoi, niretzat zinemara ikuntzan, nen, hiru aldiz egon nintzen, lehen da biziak nerekin, nire lehen filmarekin, eta bultzada handia izan zen, garai horretan, Televisión Española saria zegoen, filma bukatzen laguntzeko, eta ez hori bakarrik. Baita ere, balio du sari honek, nolabait plataforma bate jaurtitzeko, filma ezagutzera emateko, ze zinema eraikuntzan ikusten dutenak, jaialdietan ibilia dira, zinemaldietan ibiliak dira, eta nolabait filmaren bizitza markatzen du. Eta un zoragarri izan zen, eta baita ere, La Vida Utilentzat, nire bigarren filma, eta zinema eraikuntzan, ere bi kasuetan egon zen, ze Tolosara joan nintzen, eta pelikula erdia eginda nuen, baina gustatzen zitzaien eta material osoa filmatua izan nuen azkenean. Eta itzule nintzen, eta urte amaieran itzule nintzen Donostira filmarekin, eta sari erabazi genuen, eta horrela Madrilen bukatu zen filma, esperientzia paregabea, eta berriro, nola baiteko bide oso importante hartu zuen, da urrengo urtera arte, estrenatu zen arte hemen Donostian, hau da niretzat, zinemaldi zaharrenetako bat. Eta baita ere esan nezake, niri hemen eraikuntzako esperientzia, bai profesionalki, bai pertsonalki, ba nahiko aldatu nahuela, eta uste dut oso onerako izan dela. Beraz, mila esker. Galdera gehiago? Tenemos todavía unos minutos. Minututxo batzuk ditugu, beraz. Bueno, nik galdera bat dut gure bi gonbidatu entzat, sariak ematen duten entzat. Bueno, zinemara ikuntzan galdera bat daukat. Beti egonda konsensu bat, adostasun bat, zinemara ikuntzan konsensu bat egon da beti veteranoei naiz hasi berri emateko. Ez alduko diguzu kontzeptu hori? Bai, hain zuzen ere industriaren ikuspegitik hitz egin behar dut, hau da, zinema eraikuntzan zer den, hain bikaina, islatuta dago eta erakutsi duzue. Horren hitz egingo dut industriaren ikuspegitik eta industriak ematen duen saria Donostian. Ze hainbat industriak ematen dute saria, 9 dira, aldaketak industria nazionalean islatu egiten dira, eta desagertzen diren enpresak badaude, eta gero ordezko gisa sortzen direnak. Nik eskertu behar dut koordinatzaile gisa, eta ez industria bateko kide bezala eskerrak eman behar dut ze gogorekin parte hartzen duten industriak honetan, eta zergatik nola enpeinatzen diren sari honetan. Eta esateko, zure galderari erantzuteko, atariko hau egin nahi nuen, ez oso luzea, badakit denbora gutxi dugula. Benetan, industria guztia, komatxo artean, esertzen da, Toulousen eta Donostian egiten den aukeraren artean, profesional hauentzat, eta sari emateko begirada guztiz ireki aukitzen du. Inolako aurre iritzi gabe eta onartzen ditu on gisa aldez aurretik egin diren aukerak, eta erabakitzen da epaimai gisa nori ematen zaion saria. Ez dago inolako, ikusiko duzuenez, ez dago inolako aurre iritzirik, eta uste dut, ikusten dut hemen industria osoa dagoela, parte hartzen ari dena, baita ere Marisa Fernandez hor dago, eta jende asko dago. Ez dukena ahaztu nahi, besterik gabe saria ematen zaio, gehien gustatzen
den filmari. Hau da, saria ematen duten industria gehien gustatzen zaien filmari ematen zaio saria. Uste dut horrela dela eta zuetako norbaitek zerbait erantzi nahi badu, ba baina bueno, batzuk aipatu dituzte dagoeneko Daniel bai. Hain zuzen ere guk lanaren alderdi errezena dugu. Hau da, zinemaldiak esertzen gaitu tertziperozko alki batean, esaten digute aukeratu bat. Eta ez ditugu 100 filma ikusi behar eta ez dute ez da bidatu behar frantziakoekin eta frantziakoak espainikoekin. Gu esertzen gera, hasten gera 6 film ikusten eta saritzen dugu gure iritziz, gure irizpide gutxi gora bera heterodoxoanekin edo ortodoxoanekin uste duguna esaten dugu eta ez dago gehiago. Baina badago sintonia oso ona, ze denok uste dugu asko sinisten dugu sari honetan, arrazoi askorengatik eta denak asko errespetatzen dugu elkar, eta horretatik topagune hau esan nezake asko ikasi dudela, esango nuke nire lanbidietik 70%-ek hasi dudela. Oda, zinema egiteko modu berezia da. Baina ni ez nator zinema mundutik, eta ikaskuntza zailagoa izaten da, eta asko lagundu du honek. Eta espero dut, hau, beste jarduera batzuetara estrapolatzen baldin bada, bantzeko izango dela. Ez dut uste, ni guztiz desberdin izango naizenik besteen gandik. Oinarrian hori da. Hori da nik dudan sentipena, sari honetan. Eta ez dago la irizpide partikularrik esaten diguna, ba bueno, batek 15, 12 film ote dituen, batzuetan ez dugu jakiten, askotan hasi berriak dira, eta oso gutxi jakiten dugu haiei buruz, ez da zer pasatzen hala ere pertsonak dira, denok bezala. Edo filmak, galdera gehiago? Ez dago galderarik? Bueno, ba, orduan itxiko dugu. Prentzaurrekoan, ba, bueno, mila esker denoi, etortzeagatik. Agur.